Goizeko 11:31 Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak irabazi egin zieten atzo Zaiako Mimetiz pilotalekuan Zabala eta Martijari 22:16 emaitzarekin favorito ziren Olabezarko aurrelaria eta Berriozarko atzelaria, Binakako txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaxkako 5. jardunaldiko lehen norgehiagokan. Gogora ezagun aurreko jardunaldian batetik Zabalak eta Martijak galdu egin zutela Artola eta Imazen aurka Urretxun Santa Luzi egunez, eta Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak berriz Bilboko Deportibo pilotalekuan norgehiagoka eder eta gogor baten ostean Altuna eta Ezkurdiari irabazi zieten. Honen bestez, bi bikoteak dinamika ezberdinean iritsi dira gaurko honetara, eta Javi Zabalaren hasiera aipagarria izan zen atzoko egunez. Hasieratik erritmoa ezartzen hasi zen, eta esan dugu eta esaten ari gara behin eta berriz bikote honen oreka logikoa dela. Azken finean Javi Zabala jokoan asko parte hartzen duen aurrelaria da. Julen Martija ez da hausten duen atzelari horietako bat, eta badaude norgehiagoka batzuk non pilota ahalik eta erosoenak edo soilik ematen baditu beti beretzat onuragarri izango dela, eta horretarako bata zein bestea elkarren osagarri ezin hobeak dira, eta txapelketa hasiera ona egin bazuten ere, orain krisialdi batean sartuta daudela esan daiteke, baina edo zeinunetan buelta emateko. Eta Zabalarena bai, partida batzuetan bai, baina atzoko norgehiagoka bazen orain arte txapelketan utzi duen zigilu hori ezinbestean utzi behar zuen horietako bat. Jon Mari Ezkurrenaren aurka jokatzen zuen, atzelari jotzailea da Jon Mari Ezkurrena, eta beti atzelari jotzaileen aurka aurrelariak gehiago sartu behar izaten du, atzelari ezain jotzailea ez den atzelariak gehixeago sufritzen du atzeko kuadroetan, eta abar, eta ezin nagusitu zibiltzen da gero, eta hasieran ederki nahasi zuen jokoa. Julen Martija ere oso zuzen eta egoki ikusi genuen pilota luzatzen, eta Jon Mari Ezkurrena ikusi genuen behar bada, eta Bilboko Deportibon ere gertatu zitzaion, ezin nagusituz hasiera horretan hotzantxean, eta noski Jon Mari Ezkurrena espada nagusitzen, Larrazabalek nekez izango ditu abaguneak aurreko kuadro horietan, horregatik 5 eta 1 aurreratu ziren gorriak, baina gerora partida aldatu zen, pilota aldatu zuten, eta pixkanaka Jon bera ere norgehiagokan asentatzen hasi zen, horrek bide eman zion Larrazabali aurrean ez soilik defentsako pilotak eramateko, baizik eta erasoara ere pasatzeko, eta pixkanaka gora egiten ari da. Larrazabal ez da erraza beretzat ere, naiz eta aurretik goi mailako norgehiagokak jokatu izan dituen, eta titular moduan ere aritu izan den Olabezarko aurrelaria, aurtengoa du bere lehen txapelketa titular moduan, eta sekula ez da erraza izaten, hori pilotari batentzat lehen txapelketa hori oraindik ere kontuan izan behar da. Iztuetaz eta hitz egiten dugu, oraindik 21 urte besterik ez dituela Tolosako atzelariak, baina Olabezarkoak ere 23 dauzka, 2 urteko aldea dago, oraindik ere gaztea da, oraindik ere ibilbide luzea dauka egiteko, eta logikoki asko ikasteko eta asko hobetzeko, eta horietako gauza bat defentsa da. Oraindik ere kamutsantzean aritzen da defentsan, kosta egiten zaio tarteka, eta atzoko partidan ere hasiera horretan behintzat Zabalaren abiadurari aurre egitea kosta egin zitzaion. Hala ere, behin Mari Ezkurrena asentatu zenean 12 eta 9 iritsi ziren lehen etenaldira aurretik, eta biak ala biek ez zituzten bat ere sentsazio onak utzi. Aurreko astean Bilboko Deportibon ere hasiera kaskarra eman zioten, eta meritu handia ematen diot, naiz eta garaiz erreakzionatu zuten, meritu handia ematen diot erreakzio horri. 5 eta huts Altuna Ezkurdia bezalako pilota bikote baten aurka ez baita erraza horri buelta ematea. Bikote solidoa osatzen baitute biek ala biek, baina Jonek ikeragarrizko norgehiagoka jokatu zuen oroar, eta atzo apur bat gehiago kosta zitzaion, baina behin asentatu zenean
15 eta 11 joan ziren atzetik, baina gero Iker Larrazabalen jarrera ere nabarmendu nahiko nuke. Noski, Larrazabalek Mari Ezkurrenarekin jokatzen duela badaki, ondorioz pilota asko uzten dizkio eta behar bada bera ere ez da aurreko joko horretan asko nahasten, badakigu ahal handiko, alikeragarriko bolea duela, tantoa ere erraz amaitzen duela, ezker gantxoan neurri egokian hartzen badu, baina atzo Iker Larrazabalekin gauza bat nabarmendu nahiko nuke, eta da, bien tartera, zenbat pilota bota zituen, eta nahita bota zituen pilota horiek, eta hori aipagarria iruditu zitzaidan, askotan aurrelariak beti joera izan ohi du zabalera zuzenean joateko, badakielako edo pentsatzen duelako beste aurrelaria gantxoa era bat ahalik eta gehien gurutzatzera joango dela, eta Larrazabalek hori badaki, Zabala ia une oro zabaleraino joaten zen, baina gero kantxa barrurago sartzera behartzen zuen Larrazabalek, eta hor min handia egin zuten, eta gero horregatik Mari Ezkurrenari zenbait pilota ere etorri zitzaizkion, eta hortxe sortu zituzten euren abaguneak. 18 eta 16 iritsi ziren bigarren etenaldira, eta azkenerako Jon Mari Ezkurrenak azken zati ikusgarria egin zuen, erabat hankapean izan zuen Martija, Zabala pixkanaka desesperatzen eta desaktibatzen ere hasi zen, eta ondorioz azkenerako 22 eta 16 garaipen garrantzitsua Larrazabal Mari Ezkurrena bikotearentzat, 3 garaipen badaramatzate segidan, Laso eta Albisuri irabazi zieten Donostian joan den astean Altuna eta Ezkurdiari, eta atzo Zaian Zabala eta Martijari, beraz 3 bikote ahaltsu menderatu dituzte jada, eta pixkanaka favorito ziren, hasieran final laurdenetan guk ere lider jartzen genituen, eta erakusten ari dira euren maila gora doala, Larrazabalerek pixkanaka konfiantza gehiago hartzen ari dela, Jon Mari Ezkurrena ere erakutsi behar duen nagusitasun hori geroz eta gehiago erakusten, eta Zabala eta Martija berriz, ongi hasi zuten, txapelketa lehen partida ez zuten ona egin, baina hurrengo biak bai, orain berriro ere krisialdi txiki batean sartuta daude, baina beti borrokatzen duen bikotea da, beti partidaren azken zatiraino bizirik iristen dena, eta batzuetan galtzea egokitzen den bezala, hauei ere irabaztea egokituko zaie. Une honetan Larrazabal eta Mari Ezkurrena 3 punturekin dira sailkapenean, 2rekin geratuko dira Zabala eta Martija. Gogoratu, Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak 22, Zabalak eta Martijak 16 Zaian.